Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurean dugu Koldo Tegitu, ikastolen elkarteko lehendakaria, ongi etorria Maika Telebistara. Eskerrik asko eta bai, hemen gaude. Bueno, ikastolen elkartetik aspaldi aldarrikatzen duzuen gauza bat da, hezkuntza sistema propioaren behar hori, ezta? Zeintzuk dira aldarrikapen honen arrazoi nagusiak? Estatu espainolean onartu den azken hezkuntza legea lonloe erantzunez, aipatuz erantzungo dizut, ezta? Duela 10 egun Konpostelan, gure Galiziako aliatuekin, Sementeko eskolek, salatzen genuen lege honen izaera zentralista. Eta zergatik esaten genuen hau, lege honetan Estatu espainolak hezkuntza sistema bat eratzeko elementu garrantzitsuenak berriro ere Lomcerekin egin zuen bezala, berarentzat erreserbatzen dituelako, ezta? Hau da, antolamentu eta programazio orokorra, gutxieneko irakaskuntzaren finkapena, titulu akademikoak. Ondorioz, zer ondorioztatu dezakegu? Hezkuntza sistema baten oinarrizko elementuak definitu nahi baditugu, hezkuntza sistema propio bat behar dugula. Bestela beti egongo gara, Estatu espainolak bere lege organikoetan libre usten duenaren zain, eta hori ezin dugu egin. Beraz, ezinbestekoa da gure hezkuntza sistema propio bat eratzea. Askotan maiz ere errepikatu duzu, ezta, egungo hezkuntza sistemaren zikloa agortuta dagoela. Zer nolako irakurketa egiten duzu egungo hezkuntza sistema? Zer da agortuta dauden estrategia edo ikasteko moduak, zeintzuk dira? Bai, gure ustez, ondo esan duzu moduan, hezkuntza sistemaren egungo zikloa agortu da, ezta? Eta gainera egiturazko agortze bat da, ezta? Eta gure ustez, gure hezkuntza sistema osoa zalantzan jarri behar dugu. Susmatzen genuen orain dela denbora, horren beharra, ezta? Azken aldiantan ideia horrekin lanean ibili gara, alde batetik kompetentzian oinarritutako irakaskuntza, ebaluazioaren aldaketa, ikasleen lekua ikasketa prozesuan, baina gaur egun ezinbestekoa dela esan behar dugu, ezta? Eta hori gainera pandemiaren garaian oso nabaria izan da. Esan duzuna, zergatik esaten dugu hau, zeintzuk dira adierazlea? Gure ustez, gure eskola emaitzak ez dira egiten ari den ahalegina eta inbertsioen parekoak, ez daude euskal gizartearen hezkuntzan egiten duen esfortzuaren parean. Ebaluazioaren kulturaren ibilbidea oso txikia da, gure ikasleen euskara mailan maldan bera doa azken aldientan, euskal kurrikulunak eta kompetentzian diskurtsoa hasierako bultzada baino ez dute izan, ez gara erantzun egoki bat emoten atzerritar jatorrizko ikaslei, beraz, gabezi asko daude eta esandakoa, emon behar diogu astintze bat gure hezkuntza sistemari. Hainbat puntu aipatu dituzu, banan joango gara horien gainean hitz egiten, elkarrizketa honetan zehar, baina bide berri hori eraikitze aldera ekimen bat proposatu duzue duela gutxi, biharko euskal hezkuntza sistema gaurtik eraikitzen hasteko ekarpena hain zuzen, zertan datza? Askotan esan dugu, Euskal Herria gure gizarteak kezkatzen gaitu. Inguruan gertatzen den guztia arduratzen gaitu eta ez dugu bazterrera begiratu nahi, aurrera begiratu nahi dugu. Eta gaur eztabaida ugari ditugu Euskal Herriaren debate publikoan. Eta hori guztien erdigunean dago euskal hezkuntza sistemarena. Ikastolok gaur bete-betean heldu nahi diogu gaiari eta gure ekarpenekin gatoz, umil eta indartzu Euskal Herriko eragile eta erakunde guztiekin hitz egitera, ezta? Horretarako, esan bezala aurkeztu genuen Euskal Hezkuntza gure ustez bete behar dituen helburuen endekalogoa. Hau da, gure ustez Euskal Hezkuntza sistema behar du unibertsala izan, euskara eta euskal kultura ardatz izan, euskal kurrikulunetik eraikia egotea, Euskal Herria bere osotasunean landu, hezkidetzan oinarrituta egotea, laikotasunean hezi, ikasleak bere egiten dituen ezaugarritatik pentsatuta egon behar da, inklusiboa izan behar da, gobernantza demokratikotik antolatuta, ikastetxei autonomia aitortuko dituena eta publiko eredutik sortua. Hau diraz, amaika hori,
Normalean dekalogoak aurkezten dira, guk dekalogoa hautatu genuen, lotura bat du gainera telebista kate honen izenarekin, 11aren zan nahi hori, kuriosoki ere gaur egun 111 ikastola garelako, eta bueno, jite edo hori egin genuen. 11 proposamen, 11 hildo, heltzeko, hezkuntza sistema propio bat eratzeko lehen pausua zein izango beharko litzateke. Azterketa prozesu bat egitea egungoari edo nondik heldu behar zaio lehenik eta behin? Momentu honetan argi dagoena da gure ustez, gure hezkuntza sistemaren azterketa bat behar dugula. Baina bereziki datuetan, ez da? Eusko Jaurlaritzak ia 3 urte daramatza gure hezkuntza sistemako parametroi buruzko azterketa integral bat egin barik, ez da? Eta berrezko da, ez da? Pizkat zenbait datuk eguneratuta egotea, egin behar dugun diagnosia osatua egoteko. Egia esan da, eta lehen esan dudan moduan, gabezia eta beharrei dagokionez, uste dut hezkuntza eragile guztiek argi eta garbi identifikatuta ditugula, eta datu horiek soilik behar ditugula, gaur egungo egoera benetan zein den jakiteko, baino beharrezkoa da. Askotan esaten dugun, atxarritar jatorria duen ikasleen banaketaz nola dagoen, orain dela 3 urte ez daukagu honen inguruko datu zehatzak, D ereduaren emaitzak, hainbat elementuen inguruan ez daukagu daturik, 3 urte daramatzagulako olako ikerketa bat egin gari. Beraz, gure ustez hori ezinbestekoa da. Eta, esan dakoa, gabeziak eta beharri inguruan hori oso garri daukagu, uste dut eragile guztiok. Aipatu berri duzu, hizkuntza sistema horretarako ardatz nagusia euskara izango litzatekeela, ezta? Izan beharko lukeela. Nola bermatu daiteke ikasleen euskarazko komunikazio gaitasun hori? Zeintzuk dira gaur egun dauden oztopo nagusiak murgiltze ereduarekin lotuta? Lehenengo eta behin guretzat lehentasunezko helburua da, ezta? Eta ardatz nagusia bezala irudikatzen dugu hezkuntza sistema propio horretan. Nola bermatu? Aitortu behar dugu ez dugula soluzio magikorik. Ez da honena den formularik dugula ezin dugu esan. Horregatik, gerora begira argi dugu bide berriak aztertu eta asmatu beharko ditugula. Bakarrik edo beste eragilekin batzuekin elkarlanean askotan egiten dugun bezala. Harago joateko, euskara benetan normalizatzeko oso garrantzitsu izango da euskara eta euskal kulturako beste eragile batzuekin elkarlanean aritzea. Hori bai, azken ikasturte hauetan gure ikasleen euskarazko gaitasuna indartzeko hainbat programa eta estrategia aurrera eramaten ari gara, hobeto esan da. Hor dugu dagoeneko martxan pulunpa egitasmoa, euskararen emozioen bitartez murgiltzeko, edota Mondragon Unibertsitatearekin, UESirekin elkarlanean lantzen ari garen egitasmoa, Euskaltzaindiarekin osatu genuen unidade didaktikoa nerabeen euskararen erabilera bultzatzeko, beraz, geldirik ez gaude, ezta? Eta zer lortu behar dugu, ezta? Guretzat garrantzi izugarria du ikasleen arteko harremana euskeraz izatea. Baina beraiek autu hori egiterakoan emozioez bidez egitearena. Horrekin batera ere, familien konpromisoa, lehen esan dudan bezala, euskarazko beste eragilekin elkarlanean aritzea, horiek gure ustez ezinbestekoak. Eta oztopoak, ni uste ere aipatu behar direla, ezta? Lehenengo eta behin euskarazko kultura eskaintza urtanta bat dela mundu globalizatu honetan, ezta? Smartphoneen garaian, euskararen presentzia, zoritzarrez, ez da oso handia. Hizkuntza ereduak, hori ere guretzat desagertu egin behar dira eta oztopo nagusi bat da, eta murgiltze eredu bakarrera jo behar du euskal hezkuntza sistema, ezta? Eta gero, bai aipatu nahi dut amaitzeko gure ustez beste oztopo bat. Oztopo psikologiko edo soziologiko esan dezakegu. Eta da, gure gizarteko sektore askotan uste dutela hezkuntzan euskararen normalizazioa lortu dela. Erlazazio bat egon da gure ustez. D ereduaren gorakar da, hezkuntzan euskarak duen egoeraren erreferentziat hartu da jendearen aldetik eta guk oso argi daukagu lotura zuzena ezin dela egin. Amaitzeko esan dakoa, gai honetan geldirik ez gara egongo. Eta egia da, asko jokoan dugu. Erronka prozesu honetan, zentoki hartuko lukete euskalduntze prozesu honetan atzerritar jatorriko umeek edo ikasleek, beraien hizkuntza eta kulturari dagokionean ere?
Bai, euskararen eta euskal kulturaren ezagutza oso urria duen ikasle kopurua gero handiagoa da. Pandemian pizkat gelditu da, baina berriro ikusten ari gara, hori etengabe hor egongo dela, ezta? Eta eskualde batzuetan gainera talde nagusia izatera iritsi daiteke, ezta? Testuinguru honek aniztasun kulturala eta linguistikoa modu eraginkorrean lantzera eramaten ari gaitu. Bai atzerritik etorritako ikasleekin, baina ez ahaztu lehen esan dudan bazala, bertakoekin ere, ezta? Atzerriko ikasleen familien hizkuntzaz, kultura, balore, sistemaz, aldin ezagutza sakonena ere lortzera ere eraman behar gaitu, ezta? Epe motzean gainera pertsona migratzaileen integrazio sujeto pasibo izatetik eragile aktibora izatera pasatuko dira, eta beraiek izango dira erabakitzen dutena beraien, nola esango dugu, integrazio estrategiak, ezta? Amaitzeko, ahaztu barik kontu bat, ikasle etorri berriak gurean gizarteratuko badira, gure ustez euskaratik eta euskal kulturatik eta euskal nortasunetik gizarteratuko direla. Hau da, euskal kulturarekiko gertutasuna bultzatu beharko dela ezinbestean. Beraz, erronka handia daukagu. Etorri berriak euskaratik eta euskaraz integratzea, eta bai, ahaztu barik bertokoen euskararen erabilera ere kalitatea hobetzea, lehen esan dudan moduan. Izan ere, ikasleek askotariko errealitate desberdinak dituzte, eta hezkuntzak baita ere errealitate guzti hauei erantzun beharko die, erabatera edo bestera hainbat arlo desberdinetan, ezta? Hori nola egin ere, bada erronka bat. Bai, nabaria da, arreta berezia eskaini behar zaiela errealitate sozioekonomiko, kultural edota linguistiko askotarikoa duten ikaslei. Ezin dugu pentsatu ikasle horiek gure ikastetxetan sartuko direla ezer gertatuko balitz bezala. Beraz, ikastetxe bakoitza bere harrera plana izan behar du gure ustez. Aniztasunaren integrazioa gure ikastetxeen hildo nagusi bat izan behar da. Harrera planean ikasle berria jasotzeko ekimena jaso behar da eta horren lantze pedagogikoa ere emon behar dugu, ezta? Ikastolak dituen balioen inguran, bai ikaslearentzat, bai hezkuntza komunitate osoarentzat, ezta? Beraz, badaukagu lan sakona arlo horretan ere. Hezkuntza lege berri batez ari gara, edo hezkuntza prozesu berri batez ari gara, sistema berri batez. LOMLOE legeak ez dakit baldintzatuko ote luken prozesu hori, eta gainera izan ere askotan salatu duzue Madriletik erabakitzen den kurrikuluma, zenolako mugak jartzen dituen gurean. Sistema propioan horrek bertan aldaketak egongo lirateke, kurrikulumean guk erabakita. Bueno, LOMLOEen hizkuntza propioa duten erkidegoetan, beraien eskuetan gelditzen da kurrikulunaren 95%aren zehaztapena, ezta? Alegia, aurrekoa baino 5% gehiago. Bistan da, hobeto dagoela, baina argi dago, esan beharrik ez dago, guk kurrikulanen 100% hemen erabakitzea edo horren eskumena izatea aldarrikatzen dugula argita garbi, ezta? Guretzat Euskal Herritar orok, Euskal Herriko eta tokian tokiko kurrikuluna propioaren arabera esteko eskubidea du, ezta? Eta, bueno, ikasgai konkretutik haratago ere guk hau lotzen dugu kompetentziak oinarri izango duen kurrikulunarekin, ezta? Guretzat Euskal kurrikuluna hezkuntza sistema propioaren ardatz garrantzitsuenetako bat da, noski. Edo zein herritarrek eskolaren bidez bere kultura, bere historia ezagutzeko duen hezkuntza eskubideari erantzuten dio, ezta? Funtsean, galdera bati erantzun egokia emon beharra dago, ezta? Zein da derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatzean Euskal Herriko ikastetxetan ikasten ari den 16 urteko gazte batek euskal kulturari, euskal historiari eta euskal eta kultura unibertsalari buruz bereganatu behar dituen ezagutzak. Ez da, hau elemento klabe da, hau da, zeintzuk dira ezagutu behar duten euskal gizartean sortu edo egokitu diren kultur adierazpen nabarmenenak. Ez da, horrekin batera bai, bueno, zeintzuk dira egiten jakin behar duen prozedurak eta lortu behar dituen trebetasunak edo bere ganatu behar dituen balioak eta jarrerak. Ez da, implizitoki
beste bi galdera azaltzen dira horren aurrean, ezta? Zer ezagutu beharko du euskal ikasle batek bere sorterriaz, eta nola izan euskal herritarra mundu globalizatu honetan. Beraz, biztan da, lehen esan dudan bezala, guretzat hezkuntza sistema propioaren ardatz garrantzitsuenetako bat dela euskal kurrikuluna, euskararekin bateranik esango nuke biak hor, bueno, eta gainera lotuta daudela, ezta? Nik uste dut hori azpimarratu behar da, ezta? Bai, eman beharreko aldaketez ari garela, lehen aipatu duzu baita ere ebaluazio sistema. Gaur egun, hori ez, azterketen araberako ebaluazio sistema dago martxan, pertsona guztiak era berdintzuan ebaluatzen dituztenak, nola baloratzen duzue hori, zer proposatuko zenukete? Bueno, guretzat, eta uste dut, hezkuntza eragile guztiontzat Euskal Herrian, ebaluazioak hezitzailea izan eta hoberakuntzarako balio behar du, ezta? Eta gainera, hezkuntza sistema osoa ebaluatu behar da, ezta? Ni uste dut hori garrantzitsua. Hor, hiru galdera edo hiru gako daude, ezta? Zer ebaluatu behar da? Gure ustez, hezkuntza sistemaren elementu guztiak ebaluatu behar dira. Lehen esan dudan moduan ikasleak, langilean, ikastetxeak, zuzendaritza taldeak, dena. Egia esan da, bakoitzak ebaluazio sistema ezberdin bat izan beharko luke, bakoitzari egokituta, baina beti guztia ebaluatu behar. Zertarako? Bueno, lehen esan dudan moduan, hobetzeko, ez da, hori argi dago. Eta gure ustez, kompetentzien araberako ebaluaketa izan beharko zen, ez da? Zuk ondo esan duzun moduan, ez betiko moduarekin jarraituz, baizik eta beste ebaluaketa sistema bat, eta horretan ere ezagutu dugu zen azterketak egongo ziren, baina beste elementu askok ere ebaluatu beharko dira, kompetentziaren arabera, ez da? Eta nola? Argi dago ebaluazio sistema propio behar dugula, lehen esaten badugu, hezkuntza sistema propio bat behar dugula, auto horretan ere, ez da? Bi ebaluazio mota egon daitezke, autoebaluazioa, hau da barne ebaluazioa, normalean ikastetxe barruan egiten dena, eta kanpo ebaluazioa. Azken honetan, ni uste dut, kultura berri bat ezarri behar dugula, biak ezinbestekoak direlako jakiteko zein den azken finean gure hezkuntza sistemaren osasuna eta jakiteko ikastetxe bakoitzaren osasuna. Beraz, esandakoa, hobekuntzarako eta hezitzailea. Hezitzailea eta hezkidetzan hezitzailea, ezta? Lehen dekalogoa aipatu duzunean, zerrenda hori aipatu duzunean, hezkidetza aipatu duzu, hezkidetzako proiektuak nabarmentzen dituzuela, berdintasunean hezteko, baina azaldu dezakezu zer dan heziketa? Heziketa barkatu, hezkidetza. Bueno, guretzat Euskal Herritarrok hezkidetzan oinarritutako hezkuntza jasotzeko eskubidea du, ez da, ni uste dut azpimarratu behar dola. Hau da, genero estereotipotik gabeko didaktikan oinarritutako hezkuntza jasotzeko eskubidea. Hezkidetza planak ikastetxe guztietan sustatu behar dira, ez da, hori klabea da, ez da, ikastole guztiek berdintasunean bizitzen ikasteko aukera emateko, ez da. Helburua, hezkidetzan balioetan oinarritutako inguruneak sortzen laguntzea, ez da, familian, kulturan, kirolean, aisialdian, ikaslei tresnak eskaini nahi dizkiegu bere bizitza proiektua aukeratzeko, ez da, askatasunetik eta aukera anistasunetik, ez da, genero baldintzailerik gabe, berdintasuneza identifikatuz, haren aurka borrokatuz, eta berdintasun eskubidea gauzatzen ikasiz. Laikotasuna ere aipatu duzu, lehen zehago, dekalogo horretan, erlijioa beti izan da, eztabaida puntua ez, hezkuntza arloan, zuen ustez zein leku izan beharko luke? Bueno, guretzat hezkuntza laikoa izan behar da, sinesmen askatasuna bermatzeko, erlijioak fede gisa kurrikulunetik kanpora utzi behar da, ez da? Hezkuntza benetan inklusiboa izan dadin erlijioek kurrikulunetik kanpo egun behar dut, edota modu integral eta zientifikoetan landu, ez da, hau da, jakintzaren ikuspegi zientifikotik utxetik agertu eta besterik ez. Honekin lotuta baita ere azpimarratzen duzue, pentsamendu kritiko hori lantzea edo sustatzea ere badagoela zuen lehentasunen artean, ez? Azken finean gizarte demokratiko baten bidean, ezinbesteko gauza da hori ere. Bai, gure ikasleik ibilbidea amaitzerakoan erabaki hartzaile kritikoak izatea dugu helburu. Baina baita, eta nik azpimarratuko nukena, euskaldun konprometituta eleanitzak, beren buruarekiko konfiantzadunak,
lankidetzan ikaskideak, ekintzaileak, sortzaileak. Azken finean, bizitzako egora ezberdinei eraginkortasunez erantzuteko gaitasuna duten pertsonak izatea nahi dugu, ezta? Hori lortzeko ikaslea ikaskuntza prozesuaren protagonista eta ardatz nagusia izan behar da. Ikaslearen jardun aktiboa izan behar da. Lantalde kooperatiboan lan egitea, lehen esandakoa. Beste ebaluaketa eredu batera hemendik egin behar dugu, ezta? Hau lortzen badugu ez dugu soilik gizarte anitz eta demokratikoago izango, baizik eta gizarte justuago, parekideago, eskaldunago eta zoriontsuago, ezta? Hori bai da gure seme-alabentzat nahi duguna, ez da, guruk ezagutu duguna, baino Euskal Herri hobe baten bizi izan daitezen. Dena dagoela azkenean barne bilduta. Dena bade. Ikastetzen beharrekin lotuta, zein eratara barne bilduko lituzke sistema berri honek realitate desberdinak eta ikastetzen arteko harremanak? Bueno, guk Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoa, lehen esan duetan, publiko herritar ikuspegian kokatzen dugu. Hau da, komunitateari lotuta eta Euskal gizartearen izaera parte hartzaile eta kolektiboan oinarrituta. Hezkuntzan ere demokrazia parte hartzaile gauzatu nahi badugu, ezta? Euskal gizartean titulartasun mota desberdineko ikastetxeak daude. Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikora aldiz, bildu halko dira funts publikoekin ornitutiko ikastetxeak, bakoitza bere nortasunari eta titulartasunari eutsita, eta zenbait ezaugarri izan beharko lituzke, ezinbestean. Irabazi asmorik gabeko herri proiektuak izatea, gizarte ekonomian kokatuak, hezkuntzaren arloan ongizate estatuaren oinarrizko helburuarekin bat egitea, ikasle guztiak onartzea eta estea bazterkeriarik gabe, demokratikoki kudeatuta egon behar dira ikastetxoiek, ikasle guztien aukera berdintasuna, eskidetza, inklusibea eta giza kohesioa sustatu eta bermatu behar dute. Eta gero, beste alde batetik, jasotzen duten funts publikoen erabilera adirazi behar dute gardentasunez erabiltzeko konpromisoa eta ideologikoak eta anitzak eta laikoak izan behar dira. Eta, gero, administrazioaren planifikazioaren pean egon behar dira. Eta kontrolatuak, ebaluatuak, eta gure ustez, hau dira ardatzen nagusiak sistema horretan, ez da? Bai, hezkuntza sistema berri horretarako zutabeak ezagutu ditugu, oraintxe bertan zure eskutik, eta hemendik aurrera zein izango litzateke hurrengo pausua. Zen nolako harremana daukazue Eusko Jaurlaritzarekin edo Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuarekin, zer eskatzen diozue, zeintzuk izango beharko lirateke hurrengo pausuak? Lehenik eta behin ausardia behar da. Eta hori eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari, alderdiei eta hezkuntza eragilei. Gure iritziz nahi eta behar dugun hezkuntza ereduaren inguruan adostasun sozial berri bat eraiki behar da. Zein da gure herriak behar duen hezkuntza eredua eta zein da horrek eskatzen duen sistema. Egin dezagun indar berezi bat galdera hori erantzun bateratu eta komunitario bat ematen, ez da. Izan dadila eztabaida zabal eta sakon baten emaitza, denon artekoa, hemen garatua, eta gure hezkuntza sistemak dituen gabezi nagusiei aurre egiteko balioko duena. Momentu honetan, badakigu hezkuntza sailburuaren asmoa dela lehenengo eta behin hezkuntza akordioa bultzatzea, gure ustez aurrekoan bezala gauza biak batera landu daitezke, hau da hezkuntza akordioa eta lege berria, eta guk hori aldarrikatuko dugu. Baina garrantzitsuena da orain esan dudana. Behar dugula adostasun sozial berri bat eraikitzea hezkuntza eragile guztien artean. Hori lehenengo eta behin. Gero etorriko dira alderdiak, erakundeak, baina lehenengo eta behin hori behar dugu. Hasieran esan dudan bezala. Nire ustez gure hezkuntza sistemaren gabezien inguruan adostasun zabal bat dago, orain topea behar duguna da, soluzioak, ez da. Eta horretan nik uste dute, esan dakoa. Eztabaida sakon eta zabal bat aurrera eraman eta guztien artean adostasunak lortu. Berri gehiagoren zain geldituko gara, Koldotegitu ikastolen elkarteko lehendakarian, mila esker, Hamaika Telebistan izateagatik. Zuei, mila esker bai.